Bai, lasai, txoko izut, Zuk keinu Egunon guztioi eta ongi etorri gaurko prentsaurrekora. Ohikoa den bezala gaurko Gobernu Kontseiluan eta azpimarratu nahi ditugune gaiak komunikatuko ditu gaurkoan. 3 gai azpimarratu nahi dituzke. Alde batetik Herrilab Beasain ekimena gaur abian jarriko dena, bigarrenik Handia kaleko aretoaren erosketa eta hirugarrenik egoitzetako partea, COVID-19 eragina aztertzen duena. Lehenengo gaiari helduz, Herrilabe egitasmoa Beasainen 2019an hasi genuen eta hainbat gauza identifikatu genituen. Egitasmo hau Gipuzkoako Foru Aldundiak burutzen du Gipuzkoako udalekin batera, kasu honetan Beasaingo udalarekin eta bertako eragileekin. Hor hainbat arlo identifikatu dira eta gaur abian jarriko den egitasmoa da hain justu Beasainek burutuko duena merkataritzarekin elkarlanean ordutegiak kontziliaziora edo egokitzen joateko. 34 dendak hartuko dute parte egitasmo honetan, 4 astez arratsaldeko ordutegia 4etatik 7etara mugatuko dute eta horren helburua izango litzateke beraz herrian erosketak egitea bultzatzea, kontziliazioa ahalbidetzea eta baita aldi berean ez bakarrik langileen kontziliazioa, baizik eta gainontzeko guztien ardura gainontzekoen kontziliazioari dagokienez erosketak egiteko garaian. Esperientzia hau baliatuko da gainontzeko herrietan edo Beasainen bertan ere egin daitezkeen egitasmoak bultzatzeko hain justu berdintasunaren eta kontziliazioaren alor honetan, ordutegiak arrazionalizatzea askotan ari gera hizketan, baina hau lehenengo esperientzia izango da Gipuzkoan eta Beasainekin landuko duguna. Honekin batera beste esperientzia batzuk ere martxan jarriko dira Beasainen, besteak beste hezkuntza komunitatearekin elkarlanean gauzatuko dena, ohiko genero rolak hausteko asmoz, aitek, eta berriro diot, aitek ez gurasoek, aitek implikazio maila handiagoa izan dezaten adingabeen zaintzan, hori egitasmo bat izango litzateke, eta bestea enpresa eta lan munduan oporaldi garaian ere familien kontziliazio erantzunkidea hobetzeko neurriak sustatuko dituenak, baina hori ere etorkizunan honen berri emango dizuegu. Hori lehenengo ekimena izango litzateke gaurkoan azpimarratuko duguna, eta bigarrena Handia kaleko aretoaren erosketa izango litzateke. Abenduaren amaieran burutu genuen erosketa hau, Kutxabanki erosi diogu bere aretoa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldamenean dago, hementxe eraikin honetan bertan, Handia kalean, alegia kokalekua aparta da, 1026 metro karratuko azalera du, eta Kutxabank izan da, esaten izuen bezala, orain arteko jabea. Erosi degunetik Osakidetza ari da leku hori erabiltzen, izan ere antigenoen probak egiteko leku bat behartzuten, erdigunean kokatua, eta hori izan da aukeratu duena, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak noski Osakidetzaren eskura jarri du antigeno proba horiek egin ditzan. Azalpena, zergatia, alegia badakizue Gipuzkoako Foru Aldundiak bere lekuak ere mugatuak dituela, eta jakinda gobernantza kolaboratiboan hainbat topagune egiten ditugula bilera jende askorekin, ez daukagu inolako aretorik hainbeste jende hartzeko gaitasuna eduki dezakenik, eta horrek gure aktibitatea asko mugatze zuen.
areto horrek 250 lagun biltzeko gaitasuna dauke, eta gainera lehen honioen bezala kokapena ezin hobea da bertan dagoelako. Horixe litzateke beraz arrazoia. Elkarlanerako erreminta garrantzitsua da eta horregatik egin dugu hitzaldi, tailer, lanbilera eta laborategiak martxan jarri ahal izateko. Hori bigarren gaia eta hirugarrena ohikoa egoitzetako partea gizarte politiketan, gure baliabideetan ditugun kasuen partea. Momentu honetan adinekoen egoitzetan erabiltzaileei dagokienez 388 kasu positibo ditugu, aktibo direnak, Gipuzkoako 36 egoitzatan. Erreferentzia zentroetan 61 lagun daude, 388 positibo horietatik. Pasaden astetik hona, 4 hildako izan ditugu zoritxarrez, 379 lagun sendatu dira eta 300 positibo berri atzeman ditugu. Akumulatuta 388 dira gaur egun positibo diran lagunak. Azaroaren 29tik hona, alegia 6. olatu aldi honetan, 26 hildako izan ditugu Gipuzkoako egoitzatan, eta 1088 lagun sendatu dira. Ikusten dezute beraz, zenolako eragina izan duen COVID-19ak 6. olatu aldi honetan Gipuzkoako egoitzatan, jakinda 5.401 plaza dauzkala Gipuzkoako Foru Aldundiak. Langilei dagokienez, 254 kasu positibo ditugu. Egoilearen artean kasua jaisten ari diren bezala, kasu honetan langileen artean kopurua igotzen ari da, lehengo astean baino 22 kasu positibo gehiago dauzkagulako Gipuzkoako egoitzatan. 254 positibo, 47 egoitzatan. Diagnosi probak egiten jarraitzen dugu, noski COVID-19 atzemateko, azken astean 3.829 proba egin genituen, 548 proba egunean bataz beste, eta abendutik hona 32.255 proba egin ditugu gaixotasuna atzemateko. Horiek dira beraz, gaurkoan azpimarratu nahi ditugun gaiak, eta jarraian gazteleraz laburpen bat egingo dut. Quisiera destacar tres asuntos que se han aprobado en Consejo de Gobierno. El primero tiene que ver con la experiencia piloto de RILAB en el municipio de Beasain, el segundo con la compra de la sala de la calle Andía y el tercero el parte de política social habitual estas últimas semanas. En relación al primer punto, la experiencia piloto de RILAB en Beasain, hoy entra en funcionamiento esta experiencia para racionalizar horarios en el comercio beasaindarra. 34 comercios van a tomar parte en esta iniciativa en el marco del proyecto RILAB que lleva a cabo la Diputación Foral de Guipúzcoa con el Ayuntamiento de Beasain y agentes locales. Es un proyecto que han puesto en marcha mediante el consenso entre la Diputación, Ayuntamiento y agentes locales precisamente porque veían esa necesidad. Un primer proyecto piloto que tiene que ver con la igualdad y la conciliación corresponsable en esta localidad y es la experiencia que han querido llevar a cabo. Va a durar 4 semanas. Durante esas 4 semanas el horario de tarde de estos 34 comercios será desde las 4 hasta las 7 de la tarde, de lunes a viernes, y lo que se busca es incidir en el uso responsable de los horarios y en la conciliación y evidentemente también realizar las compras en el pueblo. Ese sería el primero de los temas. El segundo tema es la compra de la sala de la calle Andía, que pertenecía a Kutxabank, compra que ha realizado la Diputación Foral de Guipúzcoa. La ubicación, evidentemente, es inmejorable, está aquí mismo, la propia Diputación Foral de Guipúzcoa. Hemos comprado, por tanto, el salón de actos, que se ubica justo aquí en la calle Andía, una superficie construida de 1.036 metros cuadrados. Una operación a la que se ha destinado 3,3 millones de euros y que tiene un aforo en este momento de 250 personas. La Diputación Foral de Guipúzcoa no dispone de ninguna sala que pueda dar cobijo a tantas personas, de ninguna manera. Necesitábamos salas y puntos de encuentro para llevar a cabo todos los encuentros que estamos llevando a cabo con cantidad de agentes del territorio y no disponíamos de una sala de estas características y, evidentemente, la ubicación de esta es inmejorable. Nos hacen falta espacios para la colaboración y la cooperación y la ubicación, insisto, en este caso es inmejorable. El tercer punto
que quisiera señalar hoy o que quisiera destacar hoy tiene que ver con el parte de las residencias de personas mayores de Guipúzcoa. En este momento, en cuanto al personal residente, tenemos 388 casos positivos en las residencias de Guipúzcoa, distribuidos en 36 residencias. En los últimos 7 días han fallecido, lamentablemente, 4 personas residentes. 379 se han curado y se han detectado 300 nuevos casos positivos. Desde el 29 de noviembre, 26 personas son las que han fallecido y 1.088 las que se han curado de COVID-19. En lo que respecta al personal, hoy son 254 los casos positivos, 22 más que la semana pasada, por tanto incrementa el número y seguimos haciendo pruebas PCR. Prueba de ello, la última semana hemos realizado 3.839 pruebas PCR, una media de 548 pruebas al día y desde diciembre hemos realizado 32.235 pruebas PCR para la detección del virus COVID-19. Estos serían los temas que quisiéramos señalar en el día de hoy. Hortik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai, adinekoen egoitzetako datuak ikusita ez dakite neurri berriren bat buruan dezuen, uste zuen egiten ari zaretena egokia dela, eta hala ere kasuak igotzen ari direla, gizartean ere igotzen ari direlako ez dakitzea hausnarketa duzuen. Bueno, protokoloak osakidetzak jartzen ditu, bai egoitzei begira, eta guk horiek egokitzen juten gera, aldiro, alegia ikusita beharra zein dan, edo ikusita realitatea zein dan, guk protokoloak egokitzen ari gera une oro. Momentu honetan daukagun protokoloarekin nahikoa da, izan ere protokoloak gaixotasuna atzematea ahalbidetzen du, eta hori da, hain justu egiten ari geana. Baina ikusi dezute, olatu aldi honetan, kutsatu kopuru handia da, baina zorionez, naiz eta oraindik ere hildakoak eragiten dituen, egoera ez da lehengoa. Beraz, gure indar guztia ari gera enfokatzen gaixotasuna atzematera eta hori PCR proben bidez egiten dugu. Osakidetza jartzen du protokoloa eta gero guk hori ere egokitzen dugu gure egoitzetara beharraen arabera. Momentu honetan ere PCR-ak egiten ditugu astero, antigenoak behar da maiztasunarekin, txertatzeke baldin badaude langileak, orduan maiztasuna bikoiztu egiten da eta hori egokitzen juten gera 2 astean behin gutxi gora bera. Momentuan daukagunarekin nahikoa ikusten dugu. Bien, el protocolo en las residencias de Guipúzcoa se va adaptando evidentemente a la situación. Es Osakidetza quien establece los protocolos de detección de la enfermedad en las residencias y la Diputación Foral de Guipúzcoa lo que hace es esa adaptación y mejora en algunos casos si así lo requiere la situación. Los protocolos se van adaptando prácticamente cada 2 semanas o cada semana si la situación así lo requiere. En este caso, el protocolo que tenemos establecido para la detección de la enfermedad con PCRs y pruebas de antígeno que se realizan con mucha asiduidad, les he dado los datos de las pruebas que se han realizado desde diciembre, han sido más de 32.000, con eso consideramos que de momento es suficiente. Pero insisto, vamos adaptando los protocolos a la realidad que se vive en cada momento. Bai, egoitzetan egoiliarri dagokienez kasua jetxi egin dira eta hori zorionekoa da, ikusi deguna da langileen kopurua igo egin dela 22 lagun dira. Buruzai naiz 22 lagun gehiago dira kutsatu direnak, baina orokorrean egoera ere komunitatean egonkortzen ari den bezala egoitzetan ere gauza bera gertatzen da. Normalean komunitatean hasten da eta gero egoitzetara pasatzen da, kasu honetan ere gauza bera gertatu da. Egonkortzen ari da, oraindik ez gaude egoera honian noski, kasu positibo asko atzematen ditugu oraindik, baina kopurua jaisten ari da egoiliarren aldetik bai. La situación en las residencias de Guipúzcoa, pues está asentando, está mejorando, pero todavía es verdad que hay muchos casos positivos. Lo que vemos desde el inicio de la pandemia es que lo que sucede en la comunidad se acaba trasladando también a las residencias. Si la comunidad tiene una situación mejor, como es el caso ahora, aunque preocupante evidentemente, eso tiene su impacto también en las residencias de Guipúzcoa. Por tanto, hay un número menor de personas residentes diagnosticadas con COVID-19. La situación es levemente mejor, pero todavía queda evidentemente margen de mejora. Pero lo que sucede en la comunidad se traslada a las residencias siempre. Este galderaren bat.
Bai, Espainiako Amnistia Internazionalek eskatu du ikerketa bat estatuko zaharren egoitzetan izandako milaka eta milaka hildakoen inguruan, 35.000 osokorez banago. Ezagite ikerketa horren inguruan ze hausnarketa duzuen, egokia iruditzen zaizuen, edo gauzak behar bezala egin diren, beraz ikerketarako biderik ez luken egon beharko, ezagite. Duela hilabete batzuk, eta honetan aitortu berret nik ere nire memoria ere mugatua daukadala, baina duela hilabete batzuk okerez bali manago fiskaltzak egin zuen horrelako ikerketa bat, eta injustu azpimarratu zuena izan zen Gipuzkoako hitzetan oso ondo egin zela lana, aurreratu egin zela Gipuzkoako egoitzak zegoen egoerara, egokitu ziala, abiadura handiz, eta beraz, agian zoriondu ez da izango hitz egokia, agian gehiegi izatea litzateke, baina bai azpimarra jarri zuen nolako lana egintzen Gipuzkoako egoitzetan, egoerara egokituz, aurrea hartuz eta lan eginez. Beraz, zentzu horretan guk, gainera guk nahi genuen horrelako ikerketa bat egitea, ikasteko besterik ez bada ere, jakinda garai hartan nola egin zen lehen Gipuzkoako, nola egin zen lan, baina ez daukagu kezkarik zentzu horretan, hainbat eta hainbat lekutako egoera ezagutu genuen garai hartan, Gipuzkoan egoera oso gogorra izan zen, noski, pandemia betean eta hasieran ez genuelako gaixotasuna ezagutzen, ez geneukalako protokoloik ez geneukan ezer, baina egokitzeko gaitasuna handia eduki genuen eta horrela azpimarratu zuen fiskaltzak. Beraz, zentzu horretan, orduan ikusi genuen, ez da Gipuzkoako Foru Aldundiaren lana noski, izan da Gipuzkoako Foru Aldundiarena, egoitzetakoa, egoitzen zuzendaritzena eta egoitzetako langileena, eta beraz orduan ikusi genuen, azpimarratu egin zala garai hartako lana eta kolaborazioa. Ez daukago kezkarik horren aurrean. A ver, nosotros en relación a las residencias de Guipúzcoa, sabiendo cuál fue la situación en origen y cómo sigue siendo también, porque evidentemente la COVID-19 tiene impacto en las residencias de Guipúzcoa como lo tiene en la comunidad, sabiendo que las personas más vulnerables están en las residencias de personas mayores, sí decir que hace unos meses la Fiscalía llevó a cabo una investigación en las residencias de Guipúzcoa y subrayó la rapidez, la adaptación a la situación y la inmediatez con la que se reaccionó a una pandemia mundial que todo el mundo desconocía, que nadie tenía ni herramientas ni conocimiento del virus que llegó de manera tan rápida a las residencias. Por tanto, evidentemente no hay inquietud. En su momento se destacó la colaboración, insisto, y la rapidez para poner en marcha las medidas de protección a las personas mayores, y en ese sentido inquietud no tenemos, ni mucho menos frente a una investigación que se pueda llevar a cabo, porque somos conscientes además de que se trabajó muy duro y muy bien por parte de mucha gente, y siempre lo hemos subrayado y no hemos sido los únicos. Insisto, la Fiscalía hizo también lo mismo. Bai, azkeneko egunetan Donostiako EH Bilduk proposatu du Gipuzkoa 20 variantea hiri ibilbide bihurtzea, erdira jaitsi delako trafikoa. Alkateak oraintxe bertan aipatu du, aipatzen diren 25 milioi euroak gutxitxo izango ote diran, eta ez dela erresa 60.000 autoko errepide bat hiri ibilbide bihurtzea. Oso kreztonago errepide hori berez diputazioarena da. Zein da zuen ikuspuntua? Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du proposamen hori ezagutzen, beraz ezin dugu baloraziorik egin. Egia da, hedabidetan izan degula horren berri, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak proposamen hori ez du jaso, inola ere ez. Jasotzen duenean aztertu egingo luke. Baina nik iritzi bat ematea momentu honetan, naiz eta euki proiektua bera ezagutu gabe ez delako Gipuzkoako Foru Aldundian aurkeztu, ez dut egoki ikusten. Baina hiri ibilbide bihurtzea, naiz eta zehaztapenik ez izan eskuartean horrendik iruditzen zaizue, bideragarria da, oso gauza aldrebesa iruditzen zaizue, hausnarketa txiki bat egiteko modu ez duzu? Errepide horrek funtzio bat betetzen du, eta errepide horri beste funtzio bat eman behar balin bazaio, azterketa bat eduki behar du noski, eta azterketa hori aurkeztu egin beharko zaio Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta aurkezten zaionean aztertuko du. Nik ez nuke eztabaidarik sortu nahi ez dagoenean. Funtzio bat du, funtzio hori betetzen du, eta norbaitek planteamendure bat izango balin balu, aurkeztu eta guk aztertuko dugu bestetan egin izan dugun bezala. Esa carretera tiene una función, cumple esa función, y si alguien quiere dar un uso diferente al actual y al previsto, pues debe presentar esa propuesta y la Diputación Foral de Guipúzcoa la analizará en su caso, pero no tenemos nada que estudiar, puesto que no se ha hecho ningún planteamiento en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Pero insisto, esa carretera tiene una función y la cumple.
Abian ere zalantza bate, nun aurkeztu beharko luke kasu honetan EH Bilduk proposamen hori, diputazioan, udalean bertan, ze erakundetan? Gipuzkoako Foru Aldundiak du eskumena horretan, eta udalean ere pentsatzen eta aurkeztu beharko dula, ze hiriaren zabalkunde bat danez, pentsatzen dut udalean ere aurkeztu egin beharko dela, bertan aztertu egin beharko dela, baina errepide horren eskumena gurea denez guk ere ezagutu behar dugu, noski. Azkenean, errepide sarea kontrolatu egin behar du Gipuzkoako Foru Aldundiak, alegia errepide bate funtzio bat balin badu, eta kasuan errepide horren erabilera beste bat izango beharko balitz, horrek izango luke inpaktu bat gainontzeko errepide sarean, eta noski hori Gipuzkoako Foru Aldundiak ezagutu egin behar du, eta baloratu egin behar du, eta egiten du kasu guztietan, ojo, ez honetan bakarrik kasu guztietan. Planteamendu berriak daudenean, erabilera iregaukionez, edo irisgarritasun beharrak baldin badaude, Gipuzkoako Foru Aldundiak eman behar du bere oniritzia noski, hori aurrera eraman ahal izateko, guk sare guztia aintzat hartzen dugulako. Bestelakorik, ez? Eskertzea besterik etxe gelditzen. Egun ona izan dezazuela.